Hazkuntza pertsonalaren hamaika lege. 1. Ispilua. Hazkuntzan hasten da zure akzio guztien erantzukizuna hartzen duzunean. 2. Sakrifizioa. Ezin duzu exitora izan bihar gaurko ohitura berdinekin. 3. Prozesua. Egunean 100% hobetzen baduzu, urtebetera beste pertsona bat izango zara. 4. Entornoa. Inguratzen gaituzten 5 media gara. 5. Erresilientzia. Garrantzitsuena ez da zenbat aldiz erortzen zaren, baizik zenbat aldiz altxatzen zaren. 6. Enfokea. Gauz bat bakarra dominatu aldiro. 2 gauz batera jarraitzen dituenak gehienetan bat ere gabe gelditzen da. 7. Autokonozimentua. Ezin duzu alda rekonozitze ez duzuna. 8. Ekintza masiboa. Motivazioa hasi ondoren etortzen da, ez aurretik. 9. Ekilibrioa. Zure gorputza eta garuna zaindu. 10. Ondorea. Ez lan egin gogoratua izateko. 11. Berrasmakuntza. Zure bertsiorik hoberena ez da destinoa, baizik bidaia. Hazkuntzak min egiten du, erdipurdikotasunak pixkanaka hil, zuk aukeratu. Gustatu bazaizu eman like bat eta jarraitu. Ongi izan.